no, sí puedo hacerlo, ¿te acuerdas? Hauxe da Aianai kanpai, egunero amabitan ermitan puntual. Oi hartzuna entzuten da hurbilta urrunean, mangaltzeru ibili da lokatza urrurretan. Jakin nahi baduzu ez galdetu aman ondik nebana nahitxu hau da kanpai, egunero amabitan ermitan puntual. Oi hartzuna entzuten da hurbilta urrunean, mangaltzeru ibili da lokatza urrurretan. Lehenengo abestitik bat zaude behon deizula, ezer ez da berdin, ez da izango sekulan. Ahots aldatu zait, kantatzean ez dula, ja baditut sekuelas, ja egiten dut porgula. Badatozte mamuak, raiada izoztutak, zuloteik ateratzen dira erortzean malutak. Hemen hotza egiten du, ez da San Lukan, abodiko pagodian ibili naiz galduta. Agurtzeko bantzai, oraindik antzaude zain, referente faltan, influencer ez gaude gain. Ja guztia da ai, menos los besos de la ama. Vive la vida real, kontuz non dituzun labanak. Ez dizko jargi bat bizi nahi dut labanan, momentuz konformatzen ez konpokika lana. Lanan ordu luzeak, laginak Benito Gontzal, borrokatu ametsak bizitza dela oso motza. Kolabo zentzadorra, arkautin solo zaborra, familia baldorban dut Aratako iristeko ez dut ordainduko zorra, lertxun diren antzera kantuak iraunkorrak. Oi baldorba madarikatua, lur gorriak eta harri landuak, lehen maiuak zizelaren kantuak, orduztik bardeak ditugu galduak. Oi baldorba madarikatua, lur gorriak eta harri landuak, lehen maiuak zizelaren kantuak, orduztik bardeak ditugu galduak. Hautze da Aianai kanpai, egunero amabitan ermitan puntual. Oi hartzuna entzuten da hurbilta urrunean, mangaltzeru ibili da lokatza urrurretan. Jakin nahi baduzu ez galdetu aman ondik nebana nahitxo hau da kanpai, egunero amabitan ermitan puntual. Oi hartzuna entzuten da hurbilta urrunean, mangaltzeru ibili da lokatza urrurretan. Porque la compa, no vale, no.